Kaixo denoi, kaixo eta ongi etorri Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetarako alderdi nagusien aurreikuspenak, asmoak eta proposamenak ezagutzea helburu izan da. Gipuzako Euskarazko Tokiko Telebistak egiten elkarlanean egiten ari garen, elkarrezketa saio honetara eta gaurko honetan EH Bilduko lehendakari gaia Peio Otxandian izango da, gure galderei erantzungo diena. 1983an Otxandion jaioa, telekomunikazio ingenieritzan doktorea da eta bere jaioterriko zinegotzi izan ostean, lau urtez bere jaioterriko zinegotzi izan ostean, azken urteetan EH Bilduko programa zuzendaria izan da, bere hautagaitza berretxi arte. Peio Otxandiano, kaixo eta ongi etorri. Mi esker. Peio, guazen pixka bat, bueno, momentu honetan inkestek eta diotenaz hitz egitera, ez da? Daiko, ez du, eidatoz, hauteskundauek, inkesten arabera, zuek EH Bildu zerrenda buskatuena izango dela aposto egingo beharko bazenu, zer jokatuko zenuke? Enaiz ni oso apustu zalea ia esan, Eta, bueno, guk lasaitasunez, ez? Ekin diogu hauteskunde kanpainari eta irabazteko ambizioz, baina, bueno, hori jendeak esango du, ez? Ani gustu dute apaltasuna abalio bat dela, bizitzan olar eta politikan bereziki. Beraz, nuke apusturik egingo. Nik uste dut, irakurketa partidisten gainetik importanteagoa dela irakurketa, herri irakurketa bat egitea, apirian 21ean aterako diren emaitzen inguruan, ez? Eta nik uste dut irakurketa hori dela urrengo legebiltzarra izango dela gehiengo oso zabalez abertzalea, eta izango dela gehiengo zabalez baita ere ezkerrekoa, ez? Beraz hor badagoela mandatu herritar bat. Mm-hmm. Eta zuena baldin bada azkenean boto gehien dituen alderdia zergatik izango da? Aro politiko baten amaieragatik edo egin duzuen proposamenagatik, aurkeztu duzuen programagatik? Nik uste dut badagoela ja aro berri batean, ziklo politiko berri batean. Eta hiru herrialde hauetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, ba nabarmena dela egun indarrean dauden koalizio gobernuak ez dutela gehiagorako ematen, ez. Direla erreaktiboak, proaktiboak bainoago, eta behar dugula bestelako politika bat, ez. Politika bat kooperazioan oinarritzen dena, herri mandatu bati antzuten diona eta gai dena herri proiektu bat mai gaine jartzeko eta horren arabera planteatzeko gobernu gintza, ez. Beraz, nik uste dut aldaketa horren eskaera badagoela herritarren partetik. Hori apirien 21ean ikusiko dela, mapa politikoak ja aldatu direla, eta uste dut apirien 21ean ondoren ja, ba, ezer ez dela berdin izango. Guazen gai konkretotara, trantsizio energetikoa esaterako, orain gutxi otsailan onartu zen trantsizio energetikorako legea, beste EH Bilduren aldeko botoagatik, bere herriko lurretan azpiegitura eoliko bat eraikitzeko asmoa dagoen landaremuko biztanle batek zergatik egon beharko luke horren alde? Bueno, batetik gaudelako larrialdi klimatiko betean, eta zientziak dioena da urgentea dela CO2 isurketak edo berotegi efektuko gasen murrizketa drastiko bat egiteko oso epe laburrean, ez. Beraz badago urgentzia bat. Eta horrek esan nahi ditu gauza asko, esan nahi du eraldaketa sakon bat egin behar dela gure gizarte antolamentuarena, eredu ekonomikoarena, baina edozein kasutan eraldaketa horren oinarrian badago egungo matriz energetikoaren aldaketa sakon bat. Egungo matriz energetikoa erregai fosiletan oinarritzen den matriz energetiko bat, eta salto egin behar dugu energia berriztagarrietan oinarritzen den matriz energetiko batera, ez. Eta hortik aurrera nik uste dut hiru aldera funtsesko erantzun behar diela. Lehena da, azpiegitura horiek non, eta horrek esan nahi du lurralde planifikazio zehatz bat egin behar dela, erabakitzeko zein den lurralde antolaketa orekatuena. Azpiegitura horiek zertarako, eta horrek esan nahi du eztabaidatu behar dela zein den eredua, eta guzti du eredua izan behar dela publikoa eta komunitaria, hau da, azpiegitura horiek sortzuten energia izan behar dela guk herri gisa eta gizarte gisa dauzkagun energia behar izanetarako. Eta ez enpresa energetika handien interes lukratiboak areagotzeko. Eta badago hirugarren galdera funtsesko bat, ez? Eta da, zenbat energia behar dugu. Eta hori zehazki dago lotua transizio energetikoaren nolakotasunarekin. Ze transizio energetikoa da eraldaketa ekosozial baten bektore bat, bektore kualitatibo bat, funtsezkoa, baina ez bakarra. Eta beraz, eraldaketa ekosozial hori ez da energia fosilak berriztagarriengatik ordezkatzea, soilik. Eta ez da neurri berean ordezkatzea batzuk bestengandik. Beste energia konsumaren beherakada handi bat izan beharko datozen urteetan, ez? Beraz, importantea baita ere da
ba, planteatzea zenbat azpigitura behar ditugun, ez? Zenbat energia sortu behar dugun, non zarreko diren azpigitura horiek eta zertarako izango diren. Nik uste dut, hiru galdera horiek erantzun behar ditugula herri ikuspegiz. Eta Euskal Herriak eta hiru herrialde hauek ere asumitu behar dutela, beren gure ardura asumitu behar dugula klimalari alderen testengu historikoan. Ulertzen dituzu, bauri, ez? Landa ere muetan dauden asguen aurrean jendeak adierazten dituen kezka horiek. Bai, ulergarria dira, nik uste bi arrazoi nagusigatik, ez? Batetik, egungo eredu energetikoa, egungo sistema energetikoa dagoelako oligopolio baten eskutan, edo gutxienik enpresa energetiko oso handien eskutan, interes lukratiboa dauzkatenak. Orain artean ez dute jarri interes soziala edo herri interesa aurrean, baizik beraien interes lukratiboak. Eta beraie dira proiektuen promotoreak, ez? Beraiek aukeratzen dituzte enplazamentuak eta beraie datoz proposatzera proiektua, ez? Beti ere beraien interesen arabera. Beraz hor, badago erreakzio bat logikoa. Eta hau da, erreakzioa da, bai noski energia behar dugula. Deno gara, kostiente hortaz. Inorrez dago energia berriztagarrien kontra. Kostiente gara energia berriztagarria behar ditugula eta fosilak alboratu behar ditugula. Baina energia hori zertarako izango da. Energia hori benetan izango da dauzkagun behar izan energetikoetarako edo izango da enpresa horiek aberasteko. Hor badago erreakzio bat, normala dena, orain arte indarrean egon den eredu ekonomikoa, enpresa energetikoen partetik, egungo sistema energetikoa delako, ba, enpresa handien interes lukratiboek ardaztutako sistema bat. Ez? Eta bestalde badago, kezka logiko bat, ez baitago lurralde antolaketarik energia berriztagarrien despliege ordenatu eta orekatu bat egiteko. 2019an onartu zen jasangarritasun energetikorako legea. Lege hortan EH Bilduk aldeko bozka eman zuen, baina lege hori onartu zenean gobernuak konpromiso hartu zuen bi urteko epean lurralde plan sektorial bat onartzeko. Lurralde plan sektoriala da, ba, lurraldea antolatzen duen dokumentua, ez? Esaten duena, nola antolatu daitekeen ahalik eta modu eraginkorrenean, ahalik eta modu orekatuenean lurraldea egiteko energia berriztagarrien despliege bat, ez? Gaur 2024an ez daukagu lurralde plan sektorialik, tramitazioan dago. Eta beraz, momentu honetan tramitatzen ari da lurralde plan sektorial horrek ordenatu nahi duen energia baino gehiago, bai eolikoan zein fotovoltaikoan. Beraz, daukagu blokeoa bat. Eta momentu honetan iritsi gara etxeko lanak egin gabe, oso berandu bestelako autu batzuk egin dielako, tartean gasaren aldeko autu egin dielako Araban, ez? Ez dugu prestatu, transizio energetikoa, eta iristen gara etxeko lanak egin gabe. Eta beraz, dago, alako proiektu zaparrada bat, lurralde zon zer, baina oso modu desordenatuan datorna. Eta horren aurrean, erreakzio bat egotea, logikoa. Osakidetza berriz ere zutitzea, ez? Edo zutik jartzea, eida zuen lehentasunetako bat. Noiz erori zen, osakidetza, eta zer planteatzen duzu, berriz ere altxatzeko, berriz ere zutitzeko? Bueno, bapateko erorketa bat baino, nik uste dizen dela gainbera prozesu bat, ez? Trajektoria bat, inertziala, dekadentea. Eta nik uste dut denok ikusi dugula hori, ez? Pandemia segurazki azaleratu ziren, hor sakonean zeuden arazotako asko, baina arazoiek atzetizatu zen. Eta identifikatzen ziren garaian ere. Pandemien ondoren segurazki ikusgarriagoa izan da gainbera hori. Beraz, nik uste dut izan dela goiti berako joera bat. Nik uste dut gainera paradigma moduko bat ere badela. Ez soilik osakidetzan segertatu den, baizik zerbitzu publiko batzutan oro har, eta herri gisa ere, daramagun hiru herrialde hauetan izan dugun bilakaera politikoaren paradigma badela osakidetza. Ez nola kalitate altuko zerbitzu bat, gaur dagoen momentu kritiko baten, eta behar duen erreakzio bat. Nik uste dut osakidetzan behar dela erreakzio bat, behar da regenerazio bat. Eta gure ustez hori lau gauza nagusi dira. Batetik behar dugu gobernantza eredu berri bat. Orain arteko gobernantza izan da zentralista eta vertikalista. Eta kontatu behar da profesionalekin. Ze profesionalak dira, dakitenak beste inor baino hobeto, osakidetzan zerk funtzionatzen zuen, zerk utzitzen funtzionatzeari eta zergaitik. Ez, beraz, behar du gobernantza eredu berri bat. Bigarren behar du personal politika berri bat. Izan dugun akatsa handietako bat izan da, indarrean egon den personal politika. Eta ondorioz, mediku asko galde egin dute osakidetzatik. Ez zeudelako behar besteko lan baldintzak, nabarmenki lehen arretan, eta ez dielako eskaini karrera profesionalea kargarriak. Behar dugu personal politika berri bat. Hirugarren behar dugu lehen arreta indartu. Lehen arreta da sistemaen oinarria. Eta huts egiten ari da sistema oinarritik bertatik. Nik uste dut herritarrek denok nozitzen dugula, ez? Lehen arretan egon den kalitatearen galera. Eta laugarrenik behar dugu baita ere osasun publikoa ulertzeko adiera zabalago bat.
bi zentzutan batetik osasun mentala inkorporatu behar da politika sanitarietara. Nik uste gaur egun ja lehen mailako arazoa dela, osasun mentala. Gizarte mende baldarretan oroar eta baita gurean ere, eta bestetik behar dugu ikuspegi soziosanitario bat ere inkorporatu. Hau da, ez da soilik asistentzia, bezik baita ere osasunaren prebentzioan jarri behar da indarra. Ez da horrek eskatzen du, ba, sistema bat askoz komunitarioa. Eta lehen arretaren bestelako enfoke bat, ba, ustartzen dena eragile komunitarioekin gizarte zerbitzu din eta bar. Duela pare bat urte, zer esan eman zuen EH Bilduko ordezkariak Ertzaintzaren 40. Urte horreneko ospakizunetan egoteak, zer edu planteatzen duzu Ertzaintzarekiko? Bueno, nik uste dut Ertzaintzari dagokionez bi gauza izan behar dira. Lehenik eta behin daukagula arazo bat Ertzaintzan. Ertzaintzako sektore batzuekin. Eta azkenengo hilabetetan izan ditugu adibide aski ikusteko benetan arazo bat daukagula. Zer nahi bertan Donostian, Realaren eta Paris Saint-Germainen partidan, lehenagoko momentuetan, ba, gonzen jarrera bat eta portaera bat eta Ertzaintzaina guztiz neurriz kanpoko eta guztiz antidemokratiko, ez? Realak berak egin zuen deialdia ekipoa babestera. Ekipoa etorri zenean, autobusean, ba, fizionatuak jarraitzaileak atera ziren, ba, ekipoa babestera eta Ertzaintza egin zuen kargatu foan jaurti gaioekin, ez? Eta ondorioz gonzen zauritu larriak, ez? Beraz, hori adibide bada, baina beste batzuk egon dira, ez? Beraz, badaukagu arazo bat Ertzaintzan, hainbat sektorerekin daudena kontrolez kanpo, kontroletik kanpo, eta ikuso iritsi dienak botere esekutiba bera desafiatzera. Ez? Turra hiru herri aldagoetatik pasako etzela, mehatxo egin zuten adibidez. Hori bada krisi instituzional bat. Eta sektore horiek kontrolatu egin behar dira. Eta horrek eskatzen du eredu polizialaren berrazterketa sakon bat. Hori batetik. Eta gero bestalde badago, ez da baia zabalago bat, eta segurtasun ereduaren inguruko. Ez? Etorkizuna segurtasuna izango da gizarte kezka handietako bat. Eta segurtasuna auzitan jarri dezaketen, giza segurtasuna auzitan jarri dezaketen faktore asko egongo dira. Berriak batzuk. Adibidez, klima larrialdia. Adibidez, zibersegurtasuna. Adibidez, indarkeria matxista. Ez? Eta beraz nik uste dut, buelte bat eman behar diogula, garaia honetan giza segurtasuna nola ulertu, eta bermatzeko, segurtasuna bermatzeko, ze politika behar dugu. Eta uste dut, begiratu behar ditugula herrialde aurreratuenak. Eta polizia ereduari dagokionez ere, alako segurtasun eredu baten ze polizia behar dugun. Uste dut badauzkagula adibide batzuk, ez? Herrialde nordikoetan eta beste, ez? Gertuko polizia, polizia demokratiko bat, gure kasuan euskalduna, izan beharko dena. Polizia euskaldun bat behar dugu eta merezi dugu. Eraginkorra izango dena eta jarduera garden bat izango dena, ez? Gazteak, zer proposatzen duzu gaztei begira, eta GKS-ek azken urtetan hartu duen indarrak neurri baten kezkatzen zaitue? Bueno, guk uste dugu gaztei begira daukagun erronka politiko handiena dela gazten emantzipazioa. Egun daukagu gizart Europako emantzipazio tasari basionetarikoa. Eta hori da batez ere etxebizitza politika oker bat egin dela hemen. Edo estelako etxebizitza politika publikorik egin. Hemen ulertu da merkatua izan bazela etxebizitza hornitzaile nagusia. Merkatuaren esku jarri da etxebizitza eskubidea bermatzeko ariketa hori eta merkatuen autoerregulazioan sinetsi izan da. Eta gaur badakigu merkatua estela autoerregulatzen eta estelakai etxebizitzarako sarbidea bermatzeko. Eta hori eskubide bada, hala aitortu da 2015ean onartu zen etxebizitzaren legean, ez? Beraz, administrazioak, instituzioak baukate ardura bat. Ardura bat, etxebizitza eskubidea egikaritzeko. Eta hori zer da? Hau da, zein da politika publikoa kapaz dena etxebizitza eskubidea egikaritzeko, ez? Dauden prezioak erregulatzeko. Zer, prezioak dira eskura ezinak gaur egun gazteentzat. Bai, alokairuzko prezioak eta baita erosketarako prezioak, ez? Ba, etxebizitza politika kontrastatua Europa mailan da izatea aski parke publiko, etxebizitza parke publiko aski zabala, gai dena modu estruktural batean, egiturazko modu batean, etxebizitza prezioak erregulatzeko, jeisteko eta eskuragarri jartzeko. Hori da behar den politika, etxebizitza politika. Eta gero, bestelako neurri batzuk ere beharko dira osagarriak, baina hori da politikan oinarrizkoa eta administrazioaren baliabideak, baliabide ekonomikoa jamar dira, hain zuzen ere, etxebizitza parke publiko bat sortzera bideratuak, neurri handian alokairuaren bidez merkaturatuko dena. Horre, GKS-ekin darrartu, azken urtetan, horrek kezkatzen zaituzten, EH Bildu moduan?
Bueno, guk esan izan dugu, ez? Gure ustez, ezkerreko independentismoa, soberanismoak asmatzen duela garaiko, garai historiko honen irakurketa egiten duenean, ez? Eta bizi du garai historiko oso berezi bat, arrisku handiko garai bat. Nik uste dute mehatxu larriena dela ultraskuinaren igoera. Herrialde ozidentaletan oroar, eta Europa bereziki, ez? Argentinan, estatu batutan, nahiko ziur, Trumpek hauteskundeak irabaziko dituela berriro. Nahi ikusi dugu Italian, ikusten ari gara Europako ekialdeko herrialdetan. Mehatxu larri bada, Europako hauteskundeen emaitza ikusi beharko dira, baina oso posible da eskuin mutureko jengo oso bat egote Europar Parlamentoan. Beraz, hori da arrisku larriena. Gaur borroka kulturala ari da eskuin mutura irabazten. Eta mehatxu larri bada. Baina gainera gaude, krisi ekologiko baten testuingo historikoan. Bizitza posible egite duten oinarriak, oinarri materialak hauzitan zalantzan jarratzen dituen krisi ekologiko baten testuinguru historikoan. Nik uste dut alako testuinguru baten ezkerrak behar duela proiektu bat oinarrizko adostasunak erdiesteko gaitena desberdinen artean. Eta behar direla fronte zabalak eta behar direla gutxineko programak. Agenda transformatzaile bat martxan jartzeko. Baina desberdinen artean. Eta hori dela ezkerraren etorkizuna, ez? Eta etorkizuna eta ezkerrak oso gertu egon behar duela garaiko joera edo mugimendu emantzipatzaileetatik, ez? Eta hori nik uste dut horiek direla nagusiki momentu enten feminismoa eta ekologismoa. Mm-hmm. Jaurlaritzara helduz gero, zer egingo duzu zuen kontrako botuarekin onartu zen hezkuntza legearekin? Bueno, nik uste berartu behar dela hezkuntza akordioaren parametroak beratu behar diela, ez? Nik uste dut, azkeneko lehentzaldean egon zen ekimen politiko nabarmena, esango nuke, hezkuntza akordio hori izan zela, ez? Non, gai izan ginen, oso ezberdinen artean, adostasun bat eskuratzeko, erdiesteko, oso gai komplejo batean, ez? Historikoki, hiru herrialde hauetan, komplejo izan den eremu batean. Nik uste dut, hezkuntza sistema eta tozen lagurtetan, itzelesko erronka dauzkala, hiru nabarmen duko nituzke, batetik aldaketa soziodemografikoak, ondorioz, hezkuntza jarduera asko konplejizatu da, hezkuntza ezigunetan, hezkuntza zentroetan. Segregazio iturri da, anistasun soziokultural hori, ba, ez delako berdin banatzen sistema zehar, eta gainera, jaiotza tasaren beherakadaren ondorioz, behartuak egongo gara eskola mapa birdimensionatzera. Eta hori izan daiteke prozesu gatazkatsu bat, edozein kasutan prozesu komplejo bat, ez? Bigarren, metodologietan, hezkuntza metodologietan, eredu pedagogikoetan aldaketa izugarri bat gertatzen ari da. Hezkuntza jarduera ja ez da orain arte ezagutu dugun hori, ez? Eta gu, hitzat, nire belamaldiak eta aurreko zer esanik ez, ezagutu genuen hori, ez? Bestelako metodologia batzuk erabiltzen ari da, metodologia aktiboak eta beste, eta horrek erabat baldintzatzen du, edo erabat aldatzen du hezkuntza jarduera. Eta horrek aldaketa sakonak eskatzen ditu sisteman, langileen prestakuntzan, formazioan, eta bar. Guztu berandu gato zela, horri dagokionez. Gertatzen ari dela aldaketa pedagogiko hori, baina nahiko modu desordenatu. Hori da, bigarren faktoren nagusia. Eta hirugarrena digitalizazioaren impactua. Nik uste dut ez dugula behar beste pentsatu eta hitz egin ontaz. Digitalizazioak ze inpaktu daukan hezkuntza jarduera, baina ozein kasutan goiti beratatuko du. Onerako edo txarrerako ez diot mehatxu bat denik, ezik aukera berriak ere irekitze dituela, baina tentuz aztertu behar dela nola inkorporatzen dugun digitalizazio hori hezkuntza jarduera. Hiru megafaktore horiek goitik bera baldintzatuko dute hezkuntza sistema datozen lau urtetan. Beraz, eraldaketa hori egiteko behar da herri itun bat. Hau ezin daiteke egin, familia politiko nagusiak nolabait prozesu hortatik kanpo utziz. Beraz, nik uste dut behartuta gaudela berreskuratzera hezkuntza akordiaren konsensua eta hortik bideari ekitera berriro. Jaurlaritzarekin lotuta, bueno, ba azkenengo hilabetetan bat baino gehiago izan dira langile publikoek, Jaurlaritzaren menpeko langile publikoek egin dituzten grebak, nolabait ere soldatak eta baldintzak bertan Euskal Autonomia Erkidegoan erabakitzeko edo negoziatzeko. Zela bizi izan dituzue, greba horiek, eta ze planteatzen duzu, edo eskuartekotan nola eskuartuko zenukete eskari horien aurrean? Bueno, eskari batzuk nik uste dut oso arrazoizkoa diela, ez? Beste ez dira bertako sindikatuen eskaera, baizik, Europati bertati datozen
zuzentarauak, ez? Adiz, behinekotasuna uneko sortzitik bera jista, administrazio publikoan, ez? Gaur egun oso altu da uneko 30aren bueltan edo lakoen bat oroar, ez? Baina nik uste dut oroar, eztabaida hau planteatu behar dugula administrazioaren modernizazioaren planteamentuaren barruan. Nik uste dut behar dugula administrazio moderno bat, gaitu bat, eraginkor bat. Hain zuzene, nahi dugulako sektore publikoak, administrazioak izan dezan paper edo rol traktore bat gizarte eraldaketan ekonomiaren transformazioan. Ez? Eta beraz, horretarako behar dugu administrazio moderno bat, gaitu bat eta eraginkorra den administrazio. Eta horrek aldaketa asko eskatuko ditu administrazioan. Bat, bai, noski, langile publikoen lan baldintzak eta soldatak eguneratzea eta bermatzea, zalantzarik gabe. Baina bestelako aldaketa batzuk ere eskatuko ditu honek, ez? Nik uste dut eraginkortasunaren ikuspegitik behar dugula baita ere kontu emate sistema eraginkorta demokratiko bat, administrazioen funtzionamentuaren inguruan. Digitalizazioak ere administrazioan dakartzan aldaketak eta ondo implementatu behar diela. Ba, aukerak ere irekitzen dituelako, gobernu onak martxan jartzeko, praktika onak martxan jartzeko, gardentasunan ikuspegitik, eraginkortasunan ikuspegitik, herritarrekiko harreta hobetzean ikuspegitik eta bar. Eta gero, uste dut, badaukagula arazo bat herri honetan bezeria sarekin edo klientelismoarekin. Seguraski urte askoz gobernu arduretan egon diren alderdiek, edo segurazki horregatik, eraikita bezeria sare bat, sistema instituzionalaren bueltan. Nik uste dut gure sistema instituzionalaren gaitasunak ere baldintzatzen eta mugatzen dituenaz. Nik uste dut hau badela eztabaida politiko funtsezkotakoa, nik uste dut erdiguna jarri behar duguna. Harreman publiko-pribatu hori ez da segurazki beharko genukena, beharko genuken besteko gardena eta beharko genuken besteko eraginkora, ez? Eta ostu dut hor badagoela zer hobetu, asko. Administrazio ezberdinak aipatzen erzita, nolakoa irudikatzen duzue Gasteizen eta Madrilen edo Parisen arteko harremana? Bueno, ba, nik uste dut orain, hiru herrialde hauetan, momentua dela, hain zuzen, berraztertzeko estatuarekin daukagun harremana, ez? Harreman politikoa. Hori da eztabaida bat azkenengo hiru legintzaldetan atzeratu egin dena, rotonda baten ibili gara bueltaka, eta nik uste dut ezin dezakela gehiago itxaron eztabaida honek. Gainera, badukagu gauza bat gure alde. Espainiako gobernuak, nahiko modu solemnean, kongresun diputatuan, adierazi izan du, baietz, momentua dela eztabaidatzeko Espainia plurinazionala dela. Eta beraz horrek eskatzen duela kudeaketa bat. Eta izan daitekela kudeaketa demokratiko bat. Eta eztabaida ireki beharko nukela. Lurralde auziaren eztabaida hori ireki beharko nukela. Nik uste dut momentu hori aprobetxatu egin badela. Eta hurrengo legintzaldian, esango nuke hiru hilabetekoan, berartu ardela autogobernu ponentzia. Ponentzia hortan adostasun bat eskuratu genuen, EAJak eta EH Bilduk, eta atal batzutan baita Podemosekin ere. Eta hor badaude oinarriak eta printzipioak, estatus politiko berri bat idazteko. Orain egin behar duguna hortik artikulatu bat idatzi eta Madrilera joan eztabaida hortan parte hartzera herri gisa, interlokuzio bakarrarekin. Uste dut hori dela datozen hilabetetako lana. Bizikidetzari dagokenez, eman beharreko urratsu guztiak eman dira bizikidetza on bat izateko Euskal Autonomia Erkidegoan. Inoiz ez da nahiko, ez? Uste dut jarraitu behar dugula bidea egiten eta urratsak ematen, ez? Eta konpromiso argi bat egon behar dela memoria plural baten eraikuntzaren alde, ez? Eta giza eskubideen alde. Eta biktimen rekonozimentuaren eta erreparazioaren alde, ez? Bueno, guk norabide hortan urrats importanteak eman ditu azkenen urteetan, ez? Aipatu nahiko nuke urrian 18ko adierazpena bera. Uste dut ekarpen esanguratsua izan zela, ez? Baina jarraitu behar da bidea egiten. Eta nik uste dut aukerak izango ditugula etorkizunean ere, segurazki denbora pasatu ala, beste belaunaldi batzu inkorporatzen ari garelako jarduera politikora, eta agian izan dezakegulako begirada pausatuago bat, ez? Ariketa hau egiteko, eta orain arte posible izan ezten hori, etorkizunean posible izan dadin. Apirilaren 21eko hauteskunden osteko agertoki politikora begira jarri aurretik, orain arte, ukitu ez dugun gairen bat edo proposamenen bat edo azpimarratu nahiko bazenu? Bueno, ni politika industriala hitzein nahiko nuke, ez? Uste dut, eraldaketa sozial eta ekonomiko handi baten erdigunean gaudela, ja, momentu honetan, ez? Eredu ekonomikoa aldatzen ari da, bagoazelako ekonomia deskarbonizatu batera,
krisi klimatikoa tarteko, ekonomia digital batera, jauzi teknologiko baten atarian gaude, edo lehen urratxetan gaude, adimen artifiziala tarteko, horretak hartzen aldaketa guztiekin, ez? Eredo ekonomikoan, eta ekonomian oroar, eta egun produktiboan. Bagoaz, askoz zirkularragoa izan beharko den ekonomia baterantz, eta bagoaz, askoz birbanatzaileagoa izan beharko den, alabeharrez izan beharko den ekonomia baterantz. Beraz, alako eraldaketa handi baten testu inguruan, uste dut, herri honen eredu ekonomikoa aldatu egingo dela, eta hausia dela momentua apustu sendo bat egiteko, kokatzeko nolabait eraldaketa guzti hauen testu inguruan, eta saiatzeko bideratzen, ez? Eredu ekonomikoa, eta gure ekonomia, eta gure un produktiboa, ba, izan dadin, bai, herrialde industrial bat, balioerantzi altukoa, bertan errotuako industria batekin, baina egokitua testu inguru historiko berri honetan. Ez. Eta horretarako behar da politika industrial sendo bat. Azkenen urtetan egon estena. Nik uste dut, azkenen urte luzetan, ba, autu bat egin dela, eta izan da, hemen ere merkatuari ustea egiten. Ez. Eta uko egin zaiola, sektore publikoari, sektore publikoak izan zezan, rol traktore bat, lidergo paper bat, ez? Eta ez ditugula aktibatu gure esku zeuden hainbat gaitasun. Beste beste gure gaitasun finantzieroak ba egiteko inbertsio produktiboak egiteko, ez? Ehun produktiboan, ehun industrialean inbertsio publikoak egiteko, sektore zehaz batzuen aldeko apustu estrategikoa egiteko, enpresa batzuk bertan errotzeko eta bar, ez? Eta ondorioz ba galdu ditugula enpresa importanteak edo erabakimena, ez? Enpresa horien gaineko, ez? Euskaltel, Gamesa, Ibermatika, nabarmen sektore teknologikoan deserrotu dela gure industria unan esati bat eta beraz, ez badago erreakzio bat hemen ere, eta ez badara bultatzen politika industrial baterantz, ba, ez dagoela bermatua, herri honek epe ertain luzean, jarraituko ote duen izaten herrialde industrial bat, horrek esan nahi duen guztiarekin. Hauteskunde gauan, legebiltzarkide gehien lortuaren bakarri gobernatzeko beste, ez baditu lortzen EH Bilduk, nora joko du babes bila, ezkerreko alderdin gana, alderdi abertzalen gana, nola ikusten dituzu besteak, Bueno, ba, guk azpimarra egiten ari gara gauza batean, ez? Alderdi bakoitzaren emaitze zarago, azter dezagun herri ikuspegi batetik, apirilaren 21ean mai gainean jarriko den argazkia, ez? Eta argazki horrek esango du, hori ziurtasun oso esan dezakegu jada, hauteskundeak ospatu aurretik ere, argazki horretan ikusiko dela urrengo legebiltzarra izango dela, nabarmenki abertzalea. Baina askoa abertzalea, inoizko abertzalena segurazki, eta izango dela gehiengo osoz ezkerrekoa edo ezker joerakoa, ez? Eta beraz hor badagoela mandatu herritar bat, eta mandatu herritar horrek esaten duela, hiru herrialde hauek aurrera egin behar dute buru jabetzan, jauzi bat eman behar da gure estatus politikoan, nazio gisa rekonozituko gaituen estatus politikoa behar dugu, kompetentzia berria behar ditugu, 21. mendeko politika publikoak egiteko, eta behar du berme sistema bat ez dadin gertatu, azkeneko 40 urtetan gertatu den injerentzia estatuaren partetik gure autogobernuan. Justut hori badela mandatu herritar argi bat. Eta bigarrena da, behar ditugula politika publiko berdinzareagoak. Eta horretarako nahia badagoela gizartean, gogoa eta gaitasuna ere bai, ez. Beraz, azter dezagun mandatu hori, eta guk proposatu genukena da, osatzea eztabaida bat edo egitea eztabaida bat alderdi politiko nagusien artean, nola eraiki dezakegun herri proiektu bat, epe ertain luzeko begira izango den herri proiektu bat mandatu demokratikori jasoko duela. Izan ere uste dugu, 21. mende honetan ezin daitekeela gobernatu epe ertain luzeko begira darik. Erronka sozialak izugarria diela eta behar dugula politika berri bat. Eta horretarako ezinbestekoa dela kooperazioa. Eta eraz bukatu behar dela koalizio bastertzaileekin. Orain arte praktikatu den politikarekin, Gipuzkoan egin zenarekin, hain zuzen ere, ez? Hau da, lehen indarra baztertu, mantendu koalizio bat erreaktiboa dena, proaktiboa bainoago, eta azken finean bilatzen duena blindatzea alderdi jakin batzuen interes partidistak eta epe laburuko arte interesak, ez? Eta gainera ja behar duena PP-ren babesa, sostengatzeko boterean, ez? Uste dugu eredu horrekin aldatu behar dela. Badagoela beste aukera bat. Nafarroan ikusten ari gara, badagoela beste aukera batzuk.
Eta arazo hori dela behar dugun politika hain zuzen ere, herri hau martxan jartzeko bere aukeren eta bere gaitasunen arabera. Ba, gortzera doaz, genuzkan minutuak elkarzetarako, Peio Txandiano, eskatu behizut, labur bada ere, hautagai guztiekin egiten ari garen testari nolabait ere erantzuna emateko, zein da inoiz ahaztuko ez duzun eguna? Ba, egun hori da, 2019ko kainaren 3a, da nire bigarren alaba jaio zen eguna. Eta goratzen dut, eta aste zina da jaio zen moduatik, jaio zen kotxean, ospitalera bidean ginda zela. Ez asteko modukoa. Zer da, noiz, eta nori, eman zinio lehen galdiz botoa hauteskunde batzuetan? Ba, hori uste dut, izan zela, 2001. Urtean, ukeraz baldimanago, eta Euskal Herritarroki emanio. Aukeran, kontzertu bat, ala kirol ekitaldi bat? Kontzertu bat, segurazki. Zer ikasi zenuen pandemiatik? Pandemian ikusi genuen komunitatearen indarra zein den eta ezinbestekotasuna. Ez? Eta nola gizarte hauek diren gizarte fragmentatuak, hauskorrak, individualistak, eta nola ez diren eusten balako egoera baten. Ez? Eta nola behar dugun bizirauteko eta horre ateratzeko behar dugun komunitatean indarra. Eta bukatzeko zer da inoiz, zure poltsikoetan faltako ez dena? Ba, normalean falta ez dena da etxeko gitzak. Goizetik ateratzen naiz etxetik, baina beti bultatzeko gogoz eta asmotan gitzak. Hori goratzen diate etxera bultatu behar naizela. Albezain azkar. Ba, Peio Txandiano, eskerrik asko. Gaurkoan gure gonbidapena onartu eta hemen txexatzen eskerrik asko eta beste bat arte. Mi esker zuei. Eta ikusentzuleok zuei ere agur esan behar dizuegu, jarraituko dugu, hautagaiekin elkarrizketa hauek egiten eta hurrengoa gure galderei erantzuten PSEko Gipuzkoako zerrendaburu izango da. Beniz, itxaso, eskerrik asko eta hurrengora arte.